Osasun iraultzailea FM-ren 51. atala. Osasun munduko gaien inguruko informazioaren transmisioa, arrazoimenean, zientzian eta pentsamendu kritikoan oinarrituz. Kaixo, Alex Arratezelaia naiz, dietista eta divulgatzaile zientifikoa, eta ongi etorri Osasun iraultzailea FM-ren 51. atalera. Gaurko atalean, hilabeteroko zitari utxik egin gabe, beste gonbidatu berezi batekin gatoz. Inigo Larisekin hain zuzen ere. Inigo, elgoibartar txirrindulari ohia da, bizikletan hainbat urtetan maila honean aritu ondotik, mendiko bizikleta, mendiko lasterketa eta mendiko eskian burubelarri aritu dena. Urte guzti hauetan hainbat garaipen lortu ditu, bai korrika zein bizikleta gainean, besteak beste Laukizko udala saria eta Espainiako kilometro vertikalen bi txapelketa. Egun, Elgoibarko mintxeta eta katmorkaiko talde hauek ordezkatuz diardu, mendi lasterketa motz eta crossak lehiatuz bereziki. Hurrengo minutuetan podcastean bere kirolarekiko saletasunaren inguruan, vertikalei buruz, mendiko istripu edo elikadura bezalako gaiak landuko ditugu, besteak beste. Denborari galdu gabe goazen elkarrizketarekin. Inigo Lariz, ongi etorri podcastera. Eskerrik asko. Ondo? Eskerrik asko, bai, oso ondo. Lekuak ere lagunduko du, ezta? Bai, mintxetan gaude, leku ezaguna, hemen entrenamendu ordu pilo bat pasauta azkenengo hilabete hauetan, eta tira, ia beste mordo bat ere pasatzen dituten hemen. Aspaldian korrika ikusten zaitugu, baina zure lehenengo kirola, lehiatzera iritsi zinena, bizikleta izan zen edo txirrindularitza. Noiz eta nola iritsi zitzaizun honekiko pasio hori? Bueno, esan beharra daukat, txikitatik hasi nitzalani bizikletan ibiltzen. Etxe aurrean parke bat zeukagun eta bertan ibiltzen nintzen bueltaka eta bueltaka kilometro mordo bat itzen jolaste aldera. Etxean ez dugu euki afizio berezirik, baina nire osabak baizakala gustoko txirrindularitza eta beran etxera juten nintzen turra, girua ikustera eta poliki-poliki kirolarekiko grin hori sartu jatan eta konturatu nintzen, nahiko ondo moldatzen nitzala iraupen kiroletan eta txirrindularitzakin probatu naban, hasieratik emaitza oso onak lortzen hasi nintzen eta handikan afizionatutan urte desente indagero, erretiratu, mendiko lasterketekin hasi nintzen, trabesiako eskiakin lehiaketan ere, gero seme alabak euki eta mendiko montan baikan ibili naiz, eta azkenengo urte hau crossari ekin diot. Otaz, txirrindularitzak beste hainbat kirol, ekarri dizkizula zure kirol ibilbide horretan. Bat guztien gainetik sartzeko eskatuko banizu, kirol modalitate guzti horien artean, zein kokatuko zenuke hor, goikalde horretan, gorengo postu horretan? Niretzako bereziena, inungo dudari gabe, mendiko eskia da. Baina, klaro, praktikatzeko ere zaiena, hemen bertan ez daukagu belurrik, desplazamendua eskatzen deu, eta oso garaikoa da, neguan bakarrekin laike. Bereziena hori. Eta errezena praktikatzeko korrika, lasterketa. Naiz eta lesioekin arazoak eduki izan dituten. Hortaz, bere autu hori, lehenengo postuan, mendiko eskia esango dugu. Gure entzule edo ikusleek pixkat, hobeto xeago zuzeu ezagutza aldera edo, azaldu iezu, batez beste horrela, zure batez besteko egun bat nolakoa izaten den, zen noski, kirolaria bazara punta-puntakoa, baina horrez gain beste hainbat gauza egiten dituzu. Esnatzezaren momentutik, lotara joan arte, gauzari garrantzitsuenak, zure bizitzan? Nahiko bizitza arrunta da, Ni gorputz heziketako irakaslia naiz, eta lanera joan beharra daukat, ez naiz profesionala kirol arloan. Orduan, esnatu, goizetan gozaldu eta lanera joan, lanetik itzuli, bazkaldu edo ez, egunan arabera eta entrenamenduan arabera, arratzaldeko lehenengo zatian entrenamendu horien, eta gero etxekuak zaindu, bi seme alaba ditut,
eta euren gana jun, eta gero euren eskolaz kanpoko ordutegiko ekintzetan lagundu. Etxera joan, etxera itzuli eurekin, afaldu, eta oera. Ez da asko gehiago esaterik, nahiko bizimodu arrunta dela pentsatzen dut. Hortaz, familia, kirola eta lana esango dugu. Guzti hauen arteko uztarketa nolako egiten ari zaizu? Egon da momenturen bat hor zail xamarra egin zaizuna edo? Bai, dudari gabe. Azteko, bueno, egunero lan egin behar horrek, nola ez, asteburuetara mugatze zaban eskiatzeko aukera, eskia kontutan hartuta, eta seme alabak jaio zianetik, eskiatzeko aukera asko murriztu da, denbora libriare desente, eta pizkatxo bat oin azkenengo urte hauetan korrika ari naiz, denbora gutxiagokin etekin handiago etaratzen diotelako. Pizkatxo bat alde horretatik zailtasuna. Bestetik nik usten dut zailtasuna galdetu didazu, baina erraztasuna ere Euskal Herrian bizi gera eta mendiko lasterketak entrenatzeko kriston toki berezia daukagu, eta hemen bertan gaude, Karakate bertan daukagu, eta vertikalak entrenatzeko nire espezialitateetako bat dela, privilegiatu bat naizela pentsatzen dut, etxetik erten zapatia jantzita eta aldapa kogorreko mendi bat daukagu, eta hortaz baliatu izen naizela pentsatzen dut. Vertikal lasterketa horiek aipatu dituzu, lasterketa motz eta bortitzak. Hala ere, esango nuke azken urtetako tendentzia dela iraupen luzekoak, mendi lasterketei dagokionean, hiru handiak, segama izkorri izango nuke bakoitzean, gero eta oi hartzun handiagoa edo gorazko nabarmen batean murgilduak daudela. Hau horrela dela pentsatzen baduzu, zergatik aukeratzen ditu Inigok vertikalak edo intentsitate altuko eta motza diren lasterketa horiek? Nik ere zure moduan pentsatzen dute, azken urteetako tendentzia edo joera batez ere trail munduan iraupen luzeko lasterketetara izan da, ez? Badirudi ultra bat espaldin badozu ditzen, ez erala mendiko korrikalaria edo pixkate kilometro vertikalak ez dutela 1.000ak, 3 handiak edo segamako maratoia daukan oi hartzun hori ez. Ni txirrindularitzatik nator, iraupen luzeko lasterketak itxetik, baina ez hain luziak, ez? Gure lasterketa luzienak 4 ordu terdi zeuzkaten, eta klaro, bizikleta gainean, korrika nire gorputzak ezaban irauten aguantatzen hainbeste. Segamako maratoia hain izen dut behin baino gehiagotan, baina hasieratik lehiatzerako orduan gehiago gozatzen aban lasterketa motzekin, batez ere kilometro vertikalekin. Eta ez dakit gozamenak hortara eramaten ninduen ero, baina emaitzak ere desiente hobiagoak zian. Orduan poliki nik usten dut, naturalki junitzala espezializatzen kilometro vertikaletan, ordu erdi 40 minutu inguruko lasterketak dira, eta hoiekin gozatzen aban bereziki, hortan espezializatu naiz, eta mendiko lasterketa pixkatxo bat utzita eta krosakin lotuta iraupen antzekua dauka, ordu erdi bateko frogak dira, eta mountain bikeko lasterketak ere inizen ditut oindala gutxira arte, eta ordu bete inguru. Orduan inguru horretan, irauperre horretan, nik gehien gozatzen deten iraupena da. Egia da bortitza diala, intentsitatea entrenatu behar dela, baina askotan esaten dio jendeari, nire asteko egunik gogokuena serie eguna dela. Horrekin gozatu egiten dut. Orduan, pizkatxo bat horrek guztiak eraman naue kirol motz eta zuk esan da bezala bortitz horiek itxera.
Ostras, esan genezake gustoko lekuan aldaparik ez edo sufrimendurik ez edo gutxiago. Gutxiago, bintzat, ezta? sufrimendua bai, baina gutxiago, edo sufrimendu horrekin gozatzen dut gehien. Beste gai bati kolpeko diogu, elikaduraren gaia sarritan ekartzen dut elkarrizketa hauetara. Eta, bueno, mendi lasterkari askori ere, ondorengo galdera botanien, eta zuri ere ondorengoa egingo dizut. 2 hamarkada zabiltza hor kirol modalitate ezberdinan lehiatzen, 20-30 urte. Hasierako urteetatik ona zure elikadura, asteroko elikadura patroi horrek, trantzizio bat aldaketarik izan duen esango zenuke, edo bestera batera esan da, duela 20-30 urterekin alderatuz Iñigok egun ahora eramaten duen horri garrantzia gehiago ematen dio? Nik hasieratik eman izan diot garrantzia elikadurari, baina igual baita ere izan da, nahiz eta garrantzia eman, gehien kostatu izan zaidana zaintzerako orduan. Asko jatekoa naizela pentsatzen dut, eta etxeko jatekoa mantendu izan dut, eta mantentzen jarraitzen dut, gauza berezirik egin gabe. Bai ikusi dut, kirol munduan evoluzio bat, batez ere azkenengo 10-15 urteetan askoz ere gehiago zaintzen gera kirolariak, eta nabarmen gainera, jendeak batez ere azkenengo 5 urteetatik ona, oraindik eta garrantzi gehiago ematen dio eta gehiago zaintzen da elikadura arloan. Nik usten dut, beti esan izen dut, niretzako garrantzitsua dela bai entrenamentuan eta bai elikadurakin jasangarria dan bizimodu bat eramatia, ez? Estremismorik gabe, zerbait dieta estremo bat edo entrenamentu estremo bat egiten baldin baduzu, azkenian horrek denboran ez du iraungo, eta kontrakoan amaitzu aldau, eta ni ahalegintzen naiz neuretzako gauza jasangarriak itzen, bai jateko aldetik eta bai entrenamendu aldetik. Elikadura aldetik bai ikusi dutela eta bizi izan ditut korronte desberdinak, ez? Orain dela 15 urte paleodieta edo historia horrekin entzuten hasi ginen, eta ahalegindu nintzen pixkatxo bat hori probatzen eta aurrera eramaten, baina esan duten bezala niretzat esan jasangarria, nire eguneroko bizi moduan ezin naban irau modu horretan. Hidrato gutxiko dietak ere, eta azken urte hauetan, azkenengo 5 urte hauetan, justo kontrako, ez? Lasterketa, entrenamendu inguruan, hidratoen sartzia ikaragarri gehiago erabiltzen da. Guk ez genduen horren beste sartzen, oindala 20 urte bizikletan ibiltzen ginean, eta nik bai igarri dutena da, alde horretatik, orain, gehiago sartzen ari naizen honetan, errezago entrenatzen dut, naizen beste nekatzen, baina ez da bereziki zeintzen duten gauza bat, zenbat elikadura edo zenbat hidrato sartzen dituten, ahalegintzen naiz ondo jaten, garbi jaten, danetik jaten, eta jasangarria izaten nire dieta, nire bizimoduakin eta familiako elikadura ohiturekin bai. Bai, ze garrantzitsua den, ezta? Sarritan aipatzen dudan, elikadura edo alor guztietan hori lorgarriak edo epe luzeran mantentzeko modukoak diren aldaketa horiek egiten joatea, eta zure kasuan gaur egun, esango dugu, lorgarria den zerbait edo epe luzera mantentzeko modukoa den zerbait mantentzen ari zara edo eramaten, eta horrek seguru egon asko laguntzen dizula.
Beste galdera bat, aipatu eta aipatu nabil, edo aurreko galderan behintzat aipatu dut, 20-30 urte pasatu direla lehenengo zure lehiaketa egunetik. Azkenengoa, edo erretiro egunekoa, oraindik urrun ikusten du Iñigok, edo soka luzea daukazula oraindik, esango zenuke, barruko sentsazio horiek nolakoak ari dira izaten azken urteotan? Barregura ematen dit, horrek esan nahi du adin bat ere ja badaukatela, ez? Nik ez da sentitzen gertu dauanik erretiruaz gozatu itzen dut lehiatzen. Eta gozatzen duten bitartean lehiatzen jarraituko dutela pentsatzen dut. Azkenian guk itzen dugun hau, edo nik behintzat gozamena daka oinarri, gozatzen detelako itzen dut, disfrutatzen detelako, eta hori amaitzen da momentuan, segurunez lehiatziari utziko diot. Oindikan urte batzuk pentsatzen dut ibiliko naizela, gertatuko zaidana da, baina adinagatik errendimendua gutxitzen jungo dala, eta ja hasi nahi somatzen hori, vertikal munduan gabiltzanokin komentatu izen dut, eta oraindikan ere maila polita ematen ari naiz, baina ja ez da oindala 15 urte lortzen ama maila hori, eta esaten dizutena, poliki-poliki jaisten jungo da, adinak ez du barkatzen, baina erronka berriak etorriko diala seguru nago. Kirolez aldatzeko arazorik ez daukat, gozatu itzen dut, kirol berriekin motivazio berriak bilatzenko gai naiz, eta lortzen dut hori bilatzia, eta, crossak seguru, hemendik 10 urte barru, ez dut esango seguru, baina zaila ikusten dut crossak eitzen egotia 10 urte barru, baina beste kirolen bat eta seguru dorsala jarriko dutela bai uste dut. Egokitzen joango zarela, ezta? Beste bizi etapa bat, baina seguru hor behintzat gogo nahi hori badago. Eta batez ere gozamena. Hori. Gozamena, bai. Nik kirola gozamenakin lotzen dut. Egia da, sufritu iten dugula, lehiatzen, baina lehiaketak zerbait berezia sortzen dit, adrenalina puntu hori izugarri gustatzen zait, eta hori mantentzen duten bitartean, hor jarraituko daula pentsatzen dut. Sei horrela Iñigo, gozatzen eta inguruko ere hori, zure gozamen hori transmititzen, ezta? Aurrerantz joko dugu, lasterketekin eta mendiarekin jarraituko dugu, zu hor, kilometro vertikal horietan, beti ikusten zaitugu aspaldian behintzat, mendiko makila horiek eskuan hartuta, ezta? Ostaz, honen galdera, edo gai honen inguruan, hasteko eskatuko dizut, honen zergatia saltzeko guri, hauek erabiltzaren zergatia, eta gero jakin nahiko nuke, ea egia den, horre sarean, mendiko makila hauen erabilpen gomendioetan zentratzen den ikastaro bat daukasun edo ez? Bai, behitu, makileen kontua, egia esan, kilometro vertikaletan hasi nitzanetik erabiltzen ditu dela, eta azalpena nahiko errez eta nahiko argia dela usten dut. Aldapa gogorretan erosoago sentitzen itzan, makilekin makila gabe baino. Bizi guztian mendira joan izan izenean makilak erabili izen ditut, eta kilometro vertikaletan badaude momentuak nun ezin dan korrikain. Orduan, korrikain ezin dan une guztietan makileri etekina etaratzeko aukera daola pentsatzen dut. Gainera, nik edo berezitasunen bat baldin manaukan kilometro vertikaletan, da zenbat eta gogorragoa izan, orduan eta errendimendu hobia lortzen abala. Eta makilekin, aldapa gogorroietan, oraindikan eta etekin gehiago ateratzeko kapaz nitzan. Nitzan eta naiz, jarraitzen dut erabiltzen. Pizkatxo bat azalpena hor, zea gertatzen da, makilak erabiltzerako orduan eta batez ere hori benetako errendimendua etaratzerako orduan teknika berezi bat behar dela. Eta teknika hori oso lotuta dago mendiko eskian erabiltzen da moduarekin. Orduan nik usten dut zerbait
oso lotua dela mendiko eskia kilometro vertikaletako makilen erabilera, eta niri gomendio eske etortzen zaizkidan guztieri ere esaten diuet, gauza badala makilak erabiltzen jakitia, baina eta gero horrek errendimendu aldetik hobekuntza emateko daukan aukera, baina norbera eroso sentitu behar da makila horiek erabiltzerak orduan. Eta egia da ni hasieratik sentitzen sentidu izan naizela eroso, eta gero badauzkala beran abantaila, lokatza baldin badago beste bi apoio puntu daude, inguru labainkorretan ere laguntzen dute, eta abar luze bat. Eta bigarren galderari erantzunez, bai, egisa da, oindala 3 bat urte hasi nintzen mendiko lasterketetan makilen erabilerako ikastarotxo bat egiten, lehenengo aldian Euskadiko Federazioko teknifikazio taldetik deitu ninduten, ia teknifikazio talde horretako gazteri lagunduko etenien makilen erabileran, eta hortikan hasi izan, eta azkenengo urtietan hemen herrian eta inguruko herrietan eman izen dute ikastaro hori. Pizkatxo bat, makilak nola erabili behar dian, nolako makila motak dauden, eta teknika aldetik ere gero praktika egiten dugu, eta erabilera zuzen bat itxeko ze teknika mota erabili daitezken azaltzen dugu. Hortaz, makila hori etekinik ahalik eta etekinik handien ateratzeko, Inigoren gomendio sorta eta norbaitek gehiago nahiko balu, ikastaro hori ere eskuragarri. Inigo, serio jarriko gara hurrengo galdera honekin. Gabon buelta horretan berri lasgarri asko iritsi zitzaizkigun Pirinio alde horretatik. Elur jauziek hainbat pertsonaren heriotzak eragin zituzten. Tartean euskaldunenak eta entzute handiko pertsonenak. Zuk zeuk ez dakit duela hamarkada batzuekin alderatuz istripu hauek gero eta sarriago edo entzutetsuagoak direla esango zenuke, edo Inigo ze irakurketa egiten du guzti honen inguruan? Azkenengo berri hauek egiz esan entzute handitza eukidebe, hildakoetako bat oso ezaguna zelako, ez? Jorge Bera nik pertsonalki ezagutzen aban, berankin lasterketa batzuetan parte hartu izen dut, eta entzute handi horrek, eta gainera jakinda berak zenbateko ezagutza zeukan meteoari buruz, inguruari buruz, harri eta zur geratu nintzani, eta zer pentsatu ere eman zian, ez? Ostras, honi gertatu baldin bajako, dano gaude arriskuan, nola baitz esateko, ez? Azkenengo urtietan egia da erabiltzaile kopurua asko igo dala, mendiko eskia oindala 15 urte ez gendun asko kitzen, gaur egun askoz ere jende gehiago parte hartzen dugu, eta karo, volumen horrek ere ematen dio portzentaia berdinean jende gehiago eukitzen du istripua, baina istripu hauek, mendiko istripu hauek beti egon izen dira, eta argi dago mendian batez ere neguan zero arriskua ez dela existitzen, eta mendikan mezu bat mendian gabiltzan dan hori adi ibiltzeko eta neurriak zorrosteko aldan guztiaz danok nolabait euki aldugu arrisku hori, eta ez dakit askoz gehiago dauanek esateko honen. Neurriak hartu ez, eren esan duzun bezala, gehien dakitenei pasatu zaie hori. Hortaz, aldela ongi informatuta atera, mendira, meteoa, horrelako kontu guztiak aldez aurretik ikusi, materiala. Segurtasun materiala, ez ahaztu, baina hala ere... Sortaren faktorea beti egongo da hor, ezta? Bai.
Bai, hola pentsatzen dut, zero arriskua ez da existitzen mendian eta gutxiago neguan. Bueno, gutxien esango dugu, gustuko lekuan, gustuko gauza egiten, hor geratuko direla pertsona horiek. Eragin handia izan dute ikuste dut bion bizitzan, batek bereziki, eta goian bego eta bizitzak aurrera jarraitzen duela. Bukatzen joateko, ez dakit zure kasuan Inigo 2026ko kirol egutegi hori guztiz estrukturatuta daukasun edo guztiz planifikatuta daukasun edo ez, baina badago aurtengo urte honetan, aurtengo denboraldi honetan, hor parte hartzeaz gain ilusio berezia egiten dizun, emaitza on bat ateratze horrek ilusio berezia egiten dizun lasterketaren bat edo beste? Justo Elgoibarren izendan krosa aipatu behar dizut, inongo dudari gabe. Urtebete eukidet hori buruan, krosa guretzat Elgoibartarrontzat krosa zerbait berezia da, bizi txikitatik ezagutu dugun gauza bat, 82. edizioa izen da urten, orduan bizi guztian ezagutu dugun proba bat izen da. Proba entzutetsua, internazionala, izugarrizko maila daukana, eta beti, burutik pasau ere ez zait inoiz bertan parte hartzea, naban ikusten ere burua amaitzeko gai. Baina azkenengo urte hauetan korrika gehiago itzen hasi naizenetik, iaz ikusten egon nintzen ikusle moduan, eta pentsatzen nuen, kontxo, hau ez dut sekula hil, Elgoibarren dauan proba bakarrenetakoa da, parte hartu gabe daukatera, eta helburu moduan jarri naban amaitzea, da Elgoibarren amaitzeak esan nahi du lehenengo lasterkarisek doblatu gabe amaitzia. Eta hori lortu detela esan aldot, izugarri pozik nau. Eta hemendik aurrera aurten helburu nagusiena hori izen da, badakit urte guztia daukagula aurretik, baina oin nire buruak atxeden txiki bat behar du, badakit ez dela izango atxeden handia, hilebete edo pare bat hilebete barru berriro ere dorsalakin egongo naizela, eta oin bertan ez daukat ezer berezia buruan esateko nik usten dut edo burua mentzat edo ideia moduan kilometro vertikaletan lehiatuko naizela pentsatzen dut, eta asmo horrekin nago, Euskal Kopa, agian Espainiako Kopako lasterketaren bat, eta gero uda ondoren idearik ere ez. Pizkatxo bat, gorputzak eskatu ala eta buruak eskatu ala, jungo naiz urtea pizkat egituratzen. Sentsazioen arabera, bide bat edo bestea hartzen. Horre hongo gara, adi, egiten duzula, eta sorterik onena, tengo denboraldirako. Eskerrik asko. Bukatzeko azkena, gure elkarrizketatu guztiek erantzuten dutena, elkarrizketaria amaiera emateko. Orain, hementxe, zure 16 urteko bertsioa egongo balitz, zure aurrean, zer esango zenioke edo bestera batera esan da, 16 urteko Inigo Larizi, ze zuzenduko zenioke momentu honetan? Agian kirol asko daudela, eta kirol bakar baten zentratziak euki aldabala beran etorkizun hori, profesionalizete hori, 16 urtekin nik buruan txirrindularitzako profesionalizetia naukan, ez nabar lortu, baina pilo bat gozatu dut txirrindularitza utzi eta gero beste kirolekin, ez? Eta, berak esango nioke kirolaz gozatzeko kirol asko daudela eta kirol guztiekin gozatu daitekela, ez bakar batekin, eta errendimendua ondo dagoela, baina ez dela obsesionatu behar errendimenduarekin, eta batez ere gozatu desala kirolaz. Mila esker Inigo gurean izatearren, eta hurrengo arte ondo segi. Eskerrik asko, nahi dezuen arte.
Eta hau esan da bukatutzat emango dugu Osasun Iraultzailea FM-ren 41. atala. Mila esker entzuteagatik eta meze bezala podcast hau partekatzea eskatuko dizuet, emandako informazio guztia erabilgarria eta lagungarria izango zaiela uste duzuen pertsona guztiekin. Horrez gain Spotify ebaluazio bat utziko bazenigukete asko eskertuko genuke. Hurrengo atalean izango dugu elkarren berri, bitartean ondo segi.